Gu joan ginen herrialde katalanetara, hasiera batean beste milak Euskal Herritar moduen Urriak bateko erreferendumien presente egon ginen, eta hasieran zalantza neukon ea Urriak bata eta ezagutu ostien aber zer gehiago geratzen zen. Azaldu ostienien Urriak bata gure esperientzia Bartzelonara bakarrik mugatu zala, eta herrialde katalanak, lurralde aldetik, nazio aldetik, oso zabala den herri bat dala, azaldu ostien, aukera aukingo ginule ezagutzeko beste errealitate batzuk. Gure lehenengo hiria izan zen Palma, Mallorcako Palma, bertan 3 egun egon ginen, goizetik eta arratzaldera bilera ezberdinek, eragile elkarte, mugimendu ezberdinekin bilerak izan genituen, tartetxoren bat egin genuen behar, bertako jendeakin harremantzeko, modu informalien, eta hor irtetzen dira, bilera formaletan irtetzen ez diren gauza, debate, ideia interesgarriak. Gero Alicantera joan ginen, Alicanten ere denbora laburra eman genuen, baina oso intensoa, bertako eskerra independentistarekin batu ginen, eta ondoren Valentziara igo ginen. Valentzian gaur egun fasismoaren aurkako borroka oso indartsu dago, eta bertako eragile ezberdinekin batu ahal izan ginen ezagutzeko egoera zein den, hizkuntzaren bai. Paiz Valentzian bukatzeko Castellora joan ginen, eta bertan ere sakondu genituen Valentzian eta Alicanten landutako gai desberdinak. Ondoren joan ginen, sartu ginen ja Prinzipatean, Priorat eskualdea ezagutu genuen, herri txiki bat, hor izan zen kontraste handien, ordura arte egon ginen hiriekiko oso ezberdintasuna handia topatu genuen, borrokak zelan garatzen diren landaguneetan eta biztanleria oso txikiko herrietan. Baina oso interesante izan zen ere kontraste hori ezagutzea. Ondoren Bartzelona erdialderuntze igotzen hasi ginen, eta bertan Manresa, Sabadell, Berga, Sallent, eta beste herri batzutan ezagutu genituen bertako etxebizitza mugimenduak, errepresioaren aurkako mugimendua, Urriak bateko erreferendumaren harira eta sortu diren errepresio kasuen, konkretuki Ana Gabriel Kupeko kidearen eta Endavanteko kidearen errepresio kasua ezagutu ahal izan genuen. Gero etorkinekin egiten diren lanketa ezberdinak, benetan aberasgarriak, eta Iraiak 11-karako diada egunean Bartzelonan egon ginen, bertako giroa ezagutzeko. Aukera izan genuen bertako elkarte eta mugimendu ezberdinekin bilerak izateko eta gaur egungo egoera gertuagotik ezagutzeko, eta azkenik Euskal Herrira bueltatu ginen.